Cuba Información. No me digan más mentiroso, no me digan más. Edabideen sistema korporatibo osoa Kubaren kontrako beste fake news bat edatzen ari da. Kubak atea itzi dizkio ezkontza homosexualari, irakurtzen ari gara nazioarteko edabideen handien albisteen izenburuetan. Ia berdin berdinak eurak, ez dagia inondik inora. Esaten ari zaizkigu Kubako konstituzio berrirako proposamenak zeinaren 68. artikuluaren arabera ezkontza den bi pertsonen arteko batasuna, gizona eta emakumea zehaztu barik. Babestu egiten zuela sexu bereko pertsonen arteko ezkontza eta behin betiko proposamenean jaso ez denez, ezkontza mota hori ezinezkoa izango dela. Ez da horrela, haren edukia 82. artikulu berrian jasoko da. Ezkontza izango da, familiena antolaketa moduetako bat oinarritua, ezkontideen eskubide berdintasunean eta legezko gaitasunean. Pertsonak barik ezkontide idatziko da, baina oraingoan ere generoa zehaztu barik. Non dira beraz, sexu bereko pertsonen arteko ezkontzetarako ateitziak? Are gehiago, Kuban iragarri da bi urteren buruan familia kode berria izango dutela. Hori ere, jendeartean eztabaidatu ostean eta bertan familia motak eta ezkontzaren subjektu nork izango diren definituko direla. Hortaz, Kubako konstituzio berriak aurreko lege nagusian jasotako ikusmolde kontserbadorea ezabatu du, ezkontza definitzen zuena, gizon baten eta emakume baten arteko batasun gisa. Gainera, sostengo juridiko bera emango die ezkontzarik gabeko familia batasunei, Kubako gehienei, hain zuzen. Tamalez, izenburuen kazetaritzari eta analfabetismo politiko orokortuari esker, miloika lagun sinetzi egiten ari dira hau badela, CNN-ek dioskun legez. Kolpe gogorra uarteko LGTB komunitateentzat, edo porrot politikoa Mariela Castrorentzat Clarinen esanetan. Bide batez, inori ez zaio iruditzen arraroa erregimen batek, diktadura batek, halakoak ere irakurtzen ditugu prentzan, bere konstituzio berria ia 9 milioi lagunen, 11,2 milioi lagunetik, eztabaidaren mende jartzea. 110.000 batzarren bitartez, ez aldu zerbaitek utz egiten?